现在上大会着啊，来得月光宣告，都是别人想要甲算眼里，若要抢钱，大家都求明白，一定爱去赢。一场刺激的开发时间啊，一条白虎拢踮伫心机的面前，等候后尾一批规行落去，结尾开始起笑，不是有人在咧干叫，就是在咧放炮。上界讲的都是感觉店的迄个后来白，但面对种的机啊变声，厝边头的为什么伊会遮尔好运，读到遮尔多伊讲讲，去治愈是面不比你白。我常常在想，想要甲伊讲，我好夜三不过是倒去伊的店门口，十块欧元的看到会。Egun on deneri, nu naiz, Taipeien, Taiwan, orduan, presarete, ni hao! Eta bai lagunak, Taiwan uartean naiz, Taipei herrian. Taiwaneko herri nagusia, 3,5 milioi biztanle ditu. Beraz, mugimendua bidatzen baldin baduzue, ongi etorri. Baina orain dela 60 urte, herriska bat zen. Gero sekulako hazkundea ezagutu du. Eta herri nagusi bihurtu da. Hemen, saioaren astapenean munduko dore handiena da. Bere 556 metrorekin, Taipei 101 dorea deitzen da. Taiwaneko historioa ezagutzeko, Shanghai-Txeken oroimenezko monumentua bisitatu behar da. Uartearen presidentea izan zen 30 urtez. Bigarren mundu gerraren ondoren, Japoniaren okupazioa amaitu zen. Geroztik, politika arloan, ideia independentistak bultzatu izan dira, hemen ere. Breakdance eta egiaren larritasunaren ondoren, bake apur baten bilanoa. Templu budista batera, Longshan deitzen da, eta Guangzhouko bidean dago. 3 aldiz eraikia izan da, 3 aldiz hautsia izan derakoz. Lurrikara batek eraitsi zuen, tifoi batek eta 1945 aliatuen bombek. Taiwanen erlijio asko badira, baina budismoa garrantzitsuena da. Erlijio horrek 2500 urte ditu, Indian sortu zen. Tenplu honetan gazteak eta zaharrak nahasten dira. Giroa gozoa da, eta usain onak nahasten dira. Ez dut uste budista bihurtuko naizenik, baina egia esateko hemen egotea gustatzen zait. Mil esker, Zafuyung! Eskola honetan ikasleek eta irakasleek 3 ikuskizun desberdin eskaintzen dituzte egunero. Ezagutzen dugun zirkurako inspirazio iturria da hemengoa. Taiwandaren kulturan natura garrantzitsua da, eta harreman berezi bat dute naturarekin. Now we can go to a butterfly house. Out. That see some special Taiwan's butterfly. Oh, it's a baby. Aukera ukanen dut Taiwaneko hartza ikusteko. And how the nutrition they need. So we have do a research almost over 10 years, combined with the field research with our very important conservation program. Leopardoa lotan da. Txane Futxinek bere zelaian hartu nau. Hemen tea lantzen du. 木塞的铁环樱桃，它本身这个木塞铁环一个特色就是有个波浪，它的叶子有个波浪。
Eta hemen egiazko zeremonia bat da. Ez da zakuto bat ematea katilu batean lagunak. Arte bat da. Osasuna. 谢谢。谢谢。为着过三顿。Janarria, arropa, jendea, musika, arrabotsa, zenbat aktivitate. Naiz eta aktivitate asko badira, kalean ibiltzen zoazelarik, lasai sentitzen zara. Hemengo jendea biziki gozoa da. Egiazko plazer bat hemen izatea. Eta nire azken momentua aprobetxatu nahi dut, nire burua irudiekin betetzeko. Garko feria eta karaokerat.